Egunon. Ikerketa zer dan, begira. Jakin-min horrek bultzatzen nau neure kabuz begiratzea edo ikustera ia zer dan bizitza mugitzen duena, ez? Eta horretarako nik erabili behar ditut tresna batzuk jakin-min hori asetzeko. Eta erabiltzea tresna horiek, ez bakarrik erabili baizik eta mentalki eta hori da niretzako ikerketa. Nolabait jakin-min hori asetzeko modu bat nik daukadana. Ana Maria Zubiaga Elordieta 1959an jaio zen Foruan. EHUko genetika saileko katedraduna eta ikertzaile nagusia da. Zientzia biologikoetan lizentziatua da Euskal Herriko Unibertsitatean eta unibertsitate berean egin zuen doktoretza tesia ere 1986an. Doktoretza ondorengo ikerketa ibilbide aldiz Tufts eta Harvard Unibertsitatetan egin zuen. Urte haietan, minbiziaren garapenarekin eta erantzun immunologikoarekin zerikusia duten geneen erregulazioaren ikerketan espezializatu zen. Artean oraindik ikasle zela, 1979an UEUk argitaratu zuen biologia orokorra liburuaren idazketan parte hartu zuen, baita biologiazko zenbait praktika liburuan ere. Bere esanetan, unibertsitateko laborategi praktiketatik harago, UEUk zabaldu zion ikerkuntzaren mundura atea, eta baita euskara zientifikoa lantzeko grina piztu ere. Tesina ere UEUn aurkeztu zuen. 2001etik minbiziaren biologia molekularra ikertzen duen EHUko ikerketa talde sendo bateko burua da. Biologiak eta minbiziaren genetikak bat egiten duten alor hori du ikergai. Batez ere, minbizian inplikaturiko geneen adierazpena erregulatzen duten mekanismoen azterketan dabil. Urte horietan guztietan, 80 artikulu baino gehiago argitaratu ditu, biologia molekularraren eta genetikaren eremuan eragina handia duten aldizkarietan gehienak, eta 4.000-tik gora aipu izan ditu. 20 doktore tesi zuzendu ditu, eta master amaierako 27 lan baino gehiago. 2024tik Jakiunde Zientzia Arte eta Letren Akademiako lehendakaria da. Besteak beste, Eluiar merezimendu saria eskuratu zuen zientzian euskara normalizatzen eta gizarteratzen egindako lanarengatik. Begira, nire ibilbidea hitz gutxitan esan da oso polita, interesgarria, aberasgarria, niri bizipoz handia eman didana. Erneguneak be izan ditu, batzuk bai. Baina orokorrean begiratuta atzeran, esango nuke poz handia eman didan zer bat izan dela, ezta. Ibilbide bat. Eta esango nuke batez be, nire ustez, oso anitza dalako gure lana, alde batetik badaukagulako ikerketa, gero badaukagu irakaskuntza, gero badaukagu baita ere ikerlari gazteen formakuntza eta divulgazioa, Da orduan, uste dut aniztasun horrek aberastu egiten duela gure lana eta horrek uste dut ematen dizkigula aberasgarritasun hori hortik datorrela, Begira, ni tesi doktorala zinuenetik eta gero minbiziaren biologia molekularrean espezializatu arte aukera izan dut, erronka komplexu batzuk aztertu ahal izateko, punta-puntako teknologian ibiltzeko, nazioarteko talde batzurekin harremanetan egoteko eta kolaboratzeko, eta guzti horrekin ni motibatu izan nauena urte guzti hauetan izan da minbiziaren erregulazio genetikoan aztertzea, hor aurkikuntzak egitea, aurkikuntza horiek plazaratzea, eta ikustea baita ere, aurkikuntza horiek izan dezaketela nolabaiteko praktikotasun bat, gizartean. Eta hori
oso motibatzailea izan da niretzako, ez? Beste puntu bat, gazteen formakuntza, ez? Ni egon naiz irakasten bai graduko ikaslei, baina baita ere doktoretza tesia egiten ari ziren ikaslei, ez? Eta, bueno, nik uste, niri ematen dit behintzat, arrotasun puntu bat orain ikustea, jende hori badagoela euren ikerketa, punta-puntako ikerketa egiten, badaudela euren taldeak zuzentzen, eta, bueno, nik jakitea ez apurtxo bat lagundu dudalanik euren garapen profesionalean, horrek bai ematen didala arrotasun puntu hori, ez. Eta gero, azpimarratu nahiko nuke baita ere divulgazioa, ez. Niretzako gure lana ez da bakarrik eratu behar beste ikerlari batzuren artean, uste dut garrantzitsua dela baita ere gizarteratzea, gizarte jakin dezan zertan ari garen, zeintzuk diren gure aurkikuntzak eta aurkikuntza horiekin zer egin daiteken, ez da, zeintzuk ze implikazio dituen, ez. Baina, klaro, hori horretarako erabiltzen den hizkuntza desberdina izan behar da, landu egin behar da, nik interesa izan dut horretan, nire aleginak egin ditut, eta gainera, alegindu naiz hori alden neurrian euskaraz ere egiten, ez? Begira, nik ikertzen hasi nintzenean 80ko hamarkadaren hasiera zan, ezta? Eta orduan nabaria zan, material falta ikaragarria zegoela, baliabideak ere gutxi, ez zegoen interesik, ez dirurik horretan aritzeko, ez da. Eta aldi berean, gabezia hori ikusita aldi berean bazeuden ikerlari, ikertzaile, ikasle batzuk, interesa zeukatenak hori garatzeko. Eta, modu esegituratu batean, hasi ziren, ikusita gabezi hori zegoela, horri aurre egiten, ez da, terminologia landu beharra zegoen, gauzak nola esan euskeraz ez genekien, nola erabili esaldiak, definizioak nola egin, ekuazioak nola esan, guzti horiek garatu gabe zeuden, ez da, eta oso interesgarria izan zen sasoi hura, borondate ikaragarria zeukan jendeak, oraindik testu libururik ez zegoen, baina eztabaidak ziren, amaitu gabeko eztabaidak, bat bakarrik erabakitzeko zelan esan behar zen, gure bileak izaten ziren, betirako, baina gero, astiro, gauzatzen hasi ziren, kristalizatzen hasi ziren gauzak, hasi ginen ikustenia maileguak noiz egin algenituen, itzeratorriak nola egin behar ziren, eta gauzak itxura hartzen hasi ziren, hasieran ez zegoena, ez da, baina batez bezan, jendeak borondatea zeukalako, interesa grina zeukalako hori egiteko, eta hori esker. Hor hasi ziren garatzen ekintza batzuk, euretako bat, eluiar, ikusita gabezi hori zegoela, modu apur bat arautuago batean gauzak egiten, ez da? Eta hortik sortu ziren gero, hiztegiak, glosarioak, hasi ginen liburuak idazten, UEBuk argitaratzen zituenak, eta hori izan zen hasiera, ez? Uste dut nire lehenengo UEUko egotaldia joaten ginelako, Larraonara joaten ginelako izan zela, 79ko udan. Orain ikasten ari nintzen, biologia, eta uste dut lehenengo aldia hori izan zela, eta gero, arrezkero, mantendu izan dut, modu batera edo bestera, nire lotura UEUrekin, ez da. Eta nik nola ikusten dudan UEU, alde batetik ikusten dut, euskerazko jakintzaren atea ireki eta landu duen ekintzaileetako bat, horrela ikusten dut, nagusi bat, gainera. Eta gero ikusten dut bebai, nola baiteko konpromiso baten simbolo modukoa. Ze, 70ko hamarkadan, esan dudan moduan, ez zegoena, zer gutxi zegoena, nik uste UEUri esker sareak sortu zirela. Gu ikertzaile eta ikasle eta irakasleok geundena apur bat disperso eta bakoitza bere arloan, baina ez zegoena ezer gu lotzeko, UEUri esker izan zen gu alkartu ginena, sare horiek sortu zirena eta nola baiteko komunitate bat sortu zana.
Eta uste dut izan zela ardatz moduko bat, aglutinante moduko bat, hor gu biltzeko. Eta nik uste hori oso garrantzi handia izan zuela sasoi hartan ueuk. Eta gero, hori komunitate sortze horik nik uste dut ekarri duela, nola baiteko konpromiso hori mantentzea, ez bakarrik konpromiso personala, baita ere konpromiso kolektibo bat, hizkuntza eta zientzia bateratzearena eta urteetan zehar hori tinko jarraitzea, eta uste ueuk jarraitzen duela horren itsasargi moduko bat, ez? Terminologiarekin eta horren inguruan dagoen hizkuntza bera lantzearekin nik uste dut horrekin jarraitu egin behar dugula. Bai, esan dudan moduan, biologiako termino gehienak badakigu nola esan, berriak jarraitzen dute ateratzen, eta orduan beti egon behar gara hori hoien gain. Baina gero badaude baita ere beste arlo batzuk sortzen ari direnak, esan nuke adimen artifizialaren esate baterako. Eta horren moduan beste batzuk, beste arlo tekniko batzuk. Eta uste orduan hori ez dugula astu behar eta jarraitu behar dugula hori lantzen. Beste erronka bat daukaguna, gu komunitate oso txikia gara. Eta hori gure kontra joango da beti. Sare horiek mantentzea nik uste garrantzitsua dela. Eta hor, adibide bat emango dizut nire ustez oso arrakastatxoa izan dena eta asmakizun super ona izan dena, eta da Ikergazte. Ikergazte kongresuak, urte behin egiten direnak, nire ustez ideia oso ona izan da. Nire ikasleak bertara joaten dira. Laguntzen die lan bat aurkezteko aurkeztu egiten dutenez eta idatzi egiten dutenez, euskeraz lantzea idatzitakoa, lantzea aurkeztu behar dutena aurkezpenak emanez bertan. Eta gero, horretaz gain, hori beste leku batzutan begin daiteke, baina horretaz gain, bertan barriro sareak mantentzen dira. Bertan gazteen komunitatea egiten da. Oso lagungarria dena nik ikusi izan dut, nire ikasleengan urteetan zeharrez, nola sortu diren hor loturak berez sortuko ez zirenak, baina elkar ezagutzen dute, eta hori lagungarri izaten da hurrengo urteetan beste hainbat ekintzetarako. Uste dut, pentsatu behar direla horren moduko ekintza batzuk. Eta gero, nik uste dut beste erronka bat daukagula gure ikusgarritasunean edo gure prestigioan edo gure ikerketa guztia guk plazaratzen dugu komunitate zientifikora ingelesez. Hor badago nolabaiteko monopolio bat ingelesezkoa. Naiz eta nik pentsatu euskeraz idatzi nahi dudala eta artikulo bat euskeraz idatzi nahi dudala, hori ez da joango oso urruti. Ze komunitate zientifikoak espero du ingelesez izatea. Eta hor galtzen ari gara, ez bakarrik euskal hiztunak, erdal hiztunak, frantses hiztunak, danak galtzen ari dira. Orduan, erronka hori ez dakit zelan saiestu daitekeen edo. Ikusten dut, hau itzulpen automatikoak direla eta oso azkar garatzen ari direnak. Agian urte gutxitan gehiago garatu direnean, agian bakoitzak bere hizkuntzan idatziak izango du, eta modu erraz batean botoi bat izakatu eta gero irakurri behar duenak bere hizkuntzan entzun edo irakurri ahal izango du. Eta litekeena da orduan, hori apora demokratikoagoa edo izatea datozen urteetan. Nik hor badaukat zertxo bat horrela izan daitekeena. Hori da komunitate zientifikoa egiteko, baina gero beste lan bat daukagu divulgazioaren munduan, ezta. Eta hor ikusten dut, zientzia divulgatzea ez da erraza izaten, erabiltzen ditugun berbak eta terminoak eta ez zientifiko batentzako ez direlako askotan ulergarriak, arrotzak direlako ez da berentzako. Horri gehitzen badiozu euskera eta oraindik euskera zientifikoa ez dela oso samurra, nire ustez, orduan jende atzerantz botatzen du.
Ni ingelesek esate baterako, euren ingeles zientifikoa nolabait bi motakoa dituzte, bi mailako ingeles zientifikoa daukate. Bata da super zehatza, super zientifikoa eta artikuluetan ateratzen dena, baina badaukate bebai beste ingeles bat, zientifikoa izan da samurragoa dana. Eta uste dut hori guk landu behar dugula gehiago gure hizkuntzan. Eta gero badago beste bat, beste maila batean, eta da, begira, nik UEU-ren kasuan ikusi nuen beti gora sortutako mugimendu bat moduan, ezta? Eta orain sendotu egin dena, eta zer bat, erakunde moduko bat dana, ezta? Baina, klaro, urteetan zehar, lehen euskerangan eta zientzia eta euskeraz horrengan interesik itzeukaten erakundeek orain interes hartu dute. Euskal Herriko Unibertsitatea eta beste erakunde batzuk, ezta? Ordan, goitik beherako mugimendu bat ere badago. Hor, flexioak ikusten ditut, badaude, nik uste dut hor landu egin behar dutela, batzuk eta besteek, bilatzeko bakoitzaren nitxoa lagunkarria izan dadin, bai batzurentzat eta bai bestentzat. Eta uste dut hor badagoela baita ere, gauza asko egin izan direnak, badakit hitzarmenak egin direla, eta baina uste dut, adi egon behar garela, momentu oro, hor, horlako frikzioak edozein momentutan sortu daitezke, eta uste dut badagoela hobatzeko lekua alde horretan bai. Lehenengo eta behin, ikerlari izan nahi baduzu, egin behar duzu, ahalegina puntako ikerketa egiteko. Baina horrek ez du esan nahi, ezin duzunik aldi berean, zure hizkuntza landu. Oso posible da biak aldi berean egitea eta jarraitzea puntako ikerkuntza egiten. Orduan, ez ahaztea bata bestearekin. Ez ahaztea ere zientzia zabaldu behar dugula komunitate zientifikora, baina baita ere gizartera. Badaukagulako erantzunkizun bat daukagulako, ez bakarrik zientziarekiko edo komunitate zientifikoarekiko baita ere gizartearekiko, eta hori ere ez da ahaztu behar. Eta gero, kontutan hartuta gure komunitatea txikia dela, ahaleginak egiteko hasieratik beste zientzilari euskaldun batzurekin harremanak mantentzeko. Hori ate asko zabaltzen ditu gure eginkizunean, etorkizuneko eginkizunean.